Urriaren 1-3 arte Euskalduna Jauregian Global Social Economy Foruma ospatuko da. Forum honek mundu osotik etorritako giza ekonomiako jakintsuak bilduko ditu, guztira 1700 baino gehiago. Bilboren aukeraketa ez da usaskoa izan, Bilboko udalerria forum honen fundatzaileetako bat izan delako. Aurtengo gai nagusia tokiko garapen inklusiborako eta iraunkorreko balioak lortzeko zer egin behar den izango da. Forum hau Bilboko udalak Bilbo Kongresu eta Forum hiri garrantzitsu bihurtzeko planaren barruan kokatzen da. Aurten ere, beste ekintza garrantzitsu bat espero da Bilbon, MTV European Music Awardsak, jende kopuru ikaragarria ekartzea espero dena. Horretaz gain, aurretik errugbiko bi txapelketa handienen finala gertatu dira San Mamés futbol zelaian, Challenge Cup eta Champions Cup, arrakasta handia izan dutenak jendearen artean.